Eusko Jaurlaritzak kooperatiben legea eguneratzeko aurreproiektua aurkeztu du. Bazkiden ardura ekonomikoak argitzeko, antolakuntza malgutzeko eta kooperatiben parte hartze instituzionala errazteko neurriak jasotzen ditu. Eta Fagor Etxetresnen porrotak utzitako itzala sumatzen da testuan. Kooperatiba ezagunari lotutako auzibideetan behin eta berriro agertu da bazkiden erantzunkizunen ekonomikoa. Lege berriak ezarriko du kooperatiben galeren ardura kooperatiben ondarerei dagokiola, eta bazkidei dagokienez kapital soziala dela haien erantzunkizun bakarra. Alegia, ezin zaiela exigitu beren ondare personalarekin erantzutea, galerak edo zorrak baldin badaude. Kooperatibak kapital sozietatera hurbiltzeko asmoa dauka lege berriak haiek liberalizatzea egin batean. Mugimendu kooperatiboak egindako eskaira erantzun zaiela esan du Jon Azkue, lan sailburu ordeak, Mondragon taldeari erreparatuz. Kooperatibek lanaren 130 bazkidez diren bezalako langileekin betetzeko aukera lukete, orain arte 125 eta solik lan elkartukoentzat. Horrez gain, kooperatibak gizarte eragile izendatzea aurre ikusten du lege asmoak eta Jaurlaritzak indarrean dituen ekonomia, hezkuntza eta gizarte alorreko organoetan egotea sustatuko litzateke. Goratu behar da patronalak eta sindikatuak beti agertu direla kooperatibak lan harremanen erakundeetan egotearen kontra.